Kaixo, Georgia. Kaixo. Zerk inspiratzen zaizu kuadrak egiteko? Kuadroak egiteko ingurunean fijatzen naiz naturan. Batez ere Mexiko herriko inguruan markatzen dut. Nire inspirazioa loreak markatzeko emakumezkoen ugal organikoak dira. Feminismoaren oinarritua. Egin duzu lanera zein da zure gustukoena? Asko egin ditut eta gehienak asko gustatzen zaizkit. Baina badago bat desberdina dena. How is school red, white and blue? Pentsatzen nuen ikur honek Amerika irudikatzeko zuela. Zelan egin zinen famatua? Hasieran marrazketako klaseetara joaten nintzen. Andere nuen nire amarekin hitz egin zuten eta marrazketarako gaitasun handiak nituela esan zioten. Hauek lagunduta marrazketa ikasten hasi nintzen eta maisuen institutuan ikasi nuen. Zergatik gustatzen zaizu artea? Sentimenduak erakusteko erabat delako, nire burua bilera adierazteko modua. Non jaio eta ikasi zenuen? Wisconsinen jaio nintzen 1987an, eta Chicagoko arte institutuan ikasi nuen. Oso denbora luzea eman nuen ikasten, baina azkenean margolari famatua bihurtu naiz. Eskerrik asko.